arreta, herritarren heziketa, irribarrea, ardura, arriskua, konpromesua, maskarillak, gela, guantiak, antolaketa, ilarra. Zuek gu guztioi eman diguzuen lezioa. Bihotzez, eskerrik asko. Erakutsi dugu indeuna apresiatu indela ez, eta jendeak eskertu indula. Guk indegu nahi ginolako, ez? Izar ez gino nahi horren truke, baina ondo da ikustia jendeak baloratzen dula. Etxetik ateatzen utzi ziguen momentutikan kalian ezatzen genuen jendea behi erosketak iten nahi bileganak eban ezkegu ezkerrak, esan dugu zepoza ematen duen ezketean olako tale bat zortu izanak. Behar bat agertzen denean, hainbat modutan haze daiteke. Baina auzolanaren gaineko autu bat egiten dugunean erabakitzen dugu taldean aritzea. Guk hartzea zeregin hori gauzatzeko ardura. Eta elkartasunaren balioan oinarrituz, elkarri lagunduz aritzea. Auzolanak, herri nola pertsona bizirauten lagunduko digu. Pertsonalki, erakutsi dugu asko da hola egitea ez, holako situazioetan. Eta holako egoeratan, holako egoeraik ez da honean, laguntzia da hola. Egoera zain honetan eman dio kriston bizitza herriek. Ni beti izan dut, detaileak ezaugarri asko dazkala, baina ezaugarri nabarmenena edo nahi personalki arreta hondia ematen dutena da herritarren parte hartzea. Herritarren implikazioa. Eta horrek ematen dion berezitasuna herri honei. Individualismoa galdu eta lantaldia da hori ikusten da. Ondo teina dire hori bidea, gaur emendaz gau berriro ere, eta behai ere, eskerrak eman. Eskerrak eman.